Eguardion Joseba, June naiz, Elika Eskolako nutrizionista, eta gaurkoan jada uda amaitzear dagola, pixka bat hitz egingo dugu zer egin dezakegun uda ondoren ohitura osasungarriak berreskuratzeko. Garai honetan badatorkigu horrela osasuna zaintzeko ardura, gogoa edo beharra, ez? Eta horretan hasi baino lehen komentatu nahi dizuet edo zuekin hausnartu nahi dut zergatik nahi izaten dugu osasuna zaindu edo nondik dator behar hori. Udan gertatzen dena da, agian erlaxatu egin garela eta orduan gure buruari urtean zehar ukatu dizkiogun gauzak baimendu egin ditugula. Gehiago atera gea, bizitza sozial gehiago izan dugu edo ordu gutxiago izan ditugu. Ze gertatzen da? Horrek eragin bat izan ditzakeela gure egunerokotasunean. Gutxi gora bera gabonetan gertatzen den bezala. Orduan galdera bat botako dizuet. Ohitura aldaketa hauek edo osasunean lanketa honek zure gorputzean inongo aldaketarik sortuko ez balu, oraindik ere elikaduran aldaketak egin nahiko zenituzke? Askotan gertatzen dena da, udaran gure gorputza aldatu egin dela eta gure gizartean dakagun presio estetiko horrengatik deseroso sentitzen garela eta guztiz normala da. Baina esaten dugunean osasunagatik egiten ari gehala, batzutan egia da gorputza aldatzeagatik egiten dugula lanketa guzti hau. Egoera hontan zer egiten da normalean, dieta batiekin. Ze dieta mota existitzen dira? Pila bat. Baina pila bat. Alde batetik baude elikagai bakar bat jateko eskatzen dutenak, edo elikagai bat kentzeko eskatzen dutenak. Horretaz aparte, dietetaz aparte, baude beste praktika arriskutsuak egiten ditugunak eta alde batetik funtzionatzen ez dutenak eta beste alde batetik osasunarentzako kaltegarriak izan daitezkenak. Adibidez, detox faltsuak. Horrelako batidoek ez dizute garbituko. Gustatzen bazaizkizu kontsumitzeko primeran oso ondo daude, baina ez pentsatu argalduko dutela edo horrelako garbiketa bat burutuko dutela. Gero, bestalde batetik badago ohitura nolabait ura hartzeko gosea dakagunean edo kafe bat hartzeko, infusio bat, eta horrek ere ez du balio. Gosea ez den dugu engainatu. Gosea akumulatzen joango da eta momentu batean gainezka egingo digu. Bestalde batetik baita ere kirola. Kirolaren kasuan oso garrantzitsua da disfrutatzea eta modu obsesiboan ez egitea. Gehiago egiteagatik ez ditugu emaitza azkarragoak lortuko. Eta gero baita ere, mitoen inguruan edo pentsatzea elikagai batzuk gizentzen dutela, beste elikagai batzuk argaltzen dutela. Hori ez da egia. Azkenean, askotan esleitzen zaio bai pastari edo baita ere arrozari olako efektu kaltegarriak eta ez da horrela oso nutritiboak izan daitezken elikagaiak dira eta kontsumitu behar ditugu gune egunerokotasunean. Behin dakigula zer ez dugunen egin behar, garrantzitsua da jakitea zer egin behar dugun eta horregatik ohitura osasuntsu batzuk komentatuko dizkizuet. Alde batetik ura. Ez dugu erabili behar gosea engainatzeko, baina bai hidratatzeko. Ez badakagu ohitura handiarik, eduki dezakegu botila bat ondoan, urbasoak baita ere, edo horrelako ariketa bat planteatu dezakegu. Nun tatxatzen jun gaitezkeen, zenbat baso ur edan ditugun egunean zehar. Gero baita ere otorduak planifikatzea lagungarria izan daiteke. Eta baita ere erosketak apuntatzea. Eta baita ere garrantzitsua izango litzateke ordutegiak errespetatzea. Gutxi gora bera 9etan gosaltzen badet, egunero 9etan gosaltzea. Eta bazkari, afari eta otordu tarteekin berdin-berdin. Udatik gatoz eta kontuan izan behar dugu ez dugula kulparik sentitu behar gertatu danaz. Ikasi behar dugu hobeto gestionatzen zenbait egoera, baina beti ere osasunetik obsesionatu gabe eta pixka bat malgutasunez. Hona arte gaurko gomendioak. Badakizue, orain zer egin dezakegun garai hontan gure osasuna pixka bat zaintzeko. Eta gogoratu Elika Eskolan gaudela edo zalantza izatekotan zuei laguntzeko. Agur!